Ariketa honetan eskatzen digute, sarraila konfigurazio honetan, irteera jartzea batera, hau da, detektatzea, bi sekuentzia ezberdin ailegatzen baldin badira. Esaten digute, irteera aktibatu beharko dela, sarraila aktibatu beharko dela, sekuentzia honetatik ailegatzen baldin badira, 2-0 baino gehiago, edota 4-1 baino gehiago. Orain arte sekuentzia batekin aritu geha, hemen, bi sekuentzia. Ikusiko duzu egoera diagrama egiterakoan oso erraxa eta oso intuitiboa izan behar dela. Eta gainera solapamenduarekin. 5. batak ere mantendu beharko du hau piztuta eta 3. zeroak ere bai eta horrelaxe. Hurrengoak ere bai. Flip-flopekin egiteko eta gero desplazamendu registro hauekin. Mili bezala eskatzen dute, nik egin behar dut bi moduta. Bintzat planteatu, ez da egin baino ailegatuko nahi zen. Baina, lehen da bizi mur bezala egingo dut eta gero mili. Ados. Venga, hasi gaitezen pensatzen, mur bezala. Nik uste dut mur intuitiboagoa dela, gainera egunkorrago da, beraz zentzua dauka ikustea. Naiz eta mili eskatu. Ja, hasi gaitezen. Egoerak, lehen da biziko urratsa, egoerak. Hemen ailegatu behar dira 0ak eta 1ak, eta ez dakit, pensatu ezakegu hasieran egoera bat dela, ez daukat ez 0 ez 1. Hori, ariketa hauetan zentzurik ez dauka zeren, edo bata edo bestea izan behar dugu. Ados, oso, hasierako egoerak izan behar dira. Edo 0 bat daukat, edo 0 bat, igual, komilak ez ditu jarri. 0 dut. Izan daiteke 0, edo izan daiteke 0-0. Dut, dut edo ailegatu da, nahi duzuna. Edo izan dezakegu bat ailegatu da, bat dut, edo eta izan ditzakegu bi, eta detektatu beharko dugu, izan daitekela sekuentzia honen bigarrena, edo 3, ez ba, edo 4ak. 4 ailegatu dira, hitzekin egoerak jarri. Hau esek dira nik uste, ez ba, kontuan izan da, ez ere ez izatea ez tokala zentzurik hemen, ez 0 ez toka zentzurik, 0 bat ailegatu daiteke, bat ailegatu daiteke, edo hau. Hau izan daiteke honen lehendabizikoa, hau izan daiteke sekuentzia honen lehendabizikoa, hau isek izan behar dira denak. Izendatu ditzagun. Q0, Q1, ez toa esola hauek nola egin. Gauza da, izena jartzea bolotxotan jakiteko nun gabitzan. Q0, Q1, Q2, Q3, Q4, eta Q5. Bale, kodifikatu ditzagun. Zenbat ditugu? 1, 2, 3, 4, gero kodifikatu ditugu, ados. Zeren mili egiterakoan egoera batzuk ez dira egon behar, eta gero egoera gutxiago ditugu, eta kodifikatuko ditugu, pentsatuko dugu zenbat flip-flop erabili, aurrera hon. Ados. Orain egin dezagun egoera diagrama. Egoera diagrama, jarri behar ditut, egoera guztia. Q0, Q1, mur bezala bat dira, egin behar ditut borotxoak handiago, irtera hemen jartzeko, Q1, eta Q2. Q3. Ondixo. Q4. Eta Q5. Horlaxe. Q6ak. Horlaxe egon behar da gure sistema. Ailegatu egiteke 0 bat. Bega hasi daitezen benin. 0 bat baldin badaukat. Eta ailegatzen baldin, 0 bat izan da bakarrik irtera 0 egon beharko da. Argi dago. Ailegatzen baldin bada beste 0 bat. Ailegatzen baldin bada 0 bat. Bi 0 ditut. Eta hemen irtera batera jarri beharko dut. Bale, hemen bat ailegatzen baldin bada, pues izan daiteke sekuentziaren, bigarren sekuentziaren lehendabiziko bita, beraz. Eta bat dugunez bakarrik irtera 0ra. Ia, jarraitu ezagun. Zer izan dezakegun? 0ak jarraitzen badute ailegatzen, esaten dute hemen, irtera mantendu beharko dugula batera. Hau da, solapamentu daukagu, eta irtera batera mantentzen dugu 3. batarekin. Lehendabiziko bata, bigarrena 3. Hemen txegaude, hemen, bigarren bat ailegatuko balitz, joan beharko gara, Ontza, bat ailegatzen bada horregaz. Eta 0 bat ailegatzen bada, lehendabiziko hau izan daiteke. Ez ba? Venga, bai. Hemen baldin gaude. 0 ailegatuta, baten sekuentzia apurtzen da, eta honen lehendabiziko izan daiteke. Bat ailegatzen baldin bada, hau izan behar da. 3 bat ditugu, bat, bi eta 3 gusten duzu. Hemendik 0 bat ailegatzen bada, onutza, lehendabiziko hau izan daiteke. Eta bat ailegatzen baldin bada, onutza. Irterak hemen 0, 0, zemen daukat, bat, bi, 3 bat oraindik, eta mina 4. daukagu hemen batera jarriko genuke. Batera. Jarraitzen badute batak ailegatzen, hemen geratzen naiz, eta bata mantentzen dut piztuta. 0 eta hemen 0 bat ailegatuta, ontza, lehendabiziko 0 hau izan daiteke. Eta izango genuke gure mur moduko egoera diagrama. Listo, badaude sarrerak eta irteerak.
Vale, eta orain bai pentsatu beharko dugu. Zenbat flip-flop behar ditugu nola kodifikatu egoeratxo hauek? Ba, bi, hiru, lau, bost, sei egoera ditugunez, zenbat flip-flop behar ditugu? Ba, hiru. Hau kodifikatu beharko dituzke, ez dakit 0, 0, 0, bueno, ez ditu jarriko 0, 0, 0, 0, 0 bat, bi, hiru, lau eta bost. Ados, ordene, hiru flip-flop behar ditugu. Hiru flip-flop, sei egoera hauek ditugu. Vale, hori kurtuan izan da, hasi gaitezen egoera diagrama jartzen, egoera diagrama ez egia taula egiten, hiru flip-flop ditugunez, eta sarrera bat, lau zutabeko egia taula behar dut. Orden hartuko dut hau, eta egin ezagun egia taula, mur egia taula. Non ikusten da, bai, hemen txen. Sarrera, hemen, sarrera, esaten diote, da, beste ariketetan nahi da, hemen, bale, ez du esola. Eta hiru flip-flop ditugunez, Q2, larriak, Q1, eta Q0. Eta orain, urrengo egoerak. Horaxen, txukun-txukuna ikusteko. Horaxen, eta hau da orain. Orain baldin banago, egoera diagrama hori sartu behar dugu, gero egoera hauek hemen jarrita, Q2, Q1, Q0, eta irteera ere jarri behar dut. Irteera dala S. S hori jarriko dugu. Hemen txer, sartu ditzagun, egoera diagrama guzti hau, egia taula honetan. Ia, venga. Egoera honetan nagoenean, 0, 0, 0, dalako 0, eta sartzen baldin bada 0, nola nua? Batera. 0, 0, bat. Eta irteera batera jarritzen dut. Hortxe. Haukate, ese piztuta bi zeroa ilegatu direlako. Eta horrexe esatzen dut, akatzen bat egiten badut, zuek zuzen dut, eta prozesua zuek egintzazue. Prozesua berdina delako. Ja, bat egoeran baldin banago, eta 0 bat ailegatzen bada, bertan geratzen naiz. Bertan geratzen naiz, eta irteera batera. Ederki. 0 bat 0 egoeran baldin banago, hemen, bi. Eta ailegatzen baldin bada, 0 bat, hasierara. 0 bat 0 ailegat, hemen, hasierara noa. Lendabiziko 0 daukat, eta irteera 0ra. 0 bat 0 bat dago. 0... Bueno, venga, jarraituko dut. 0 bat bat eta 0, 0 bat bat eta 0 ailegatu da, 0ra. 0 bat bat eta 0 ailegatu da, 0ra. Eta irteera 0. Bat 0, 0 da lau, eta ailegatzen bada 0 bat, 0ra. Bat 0 bat, eta 0 bat, 0ra. Eta irteerak 0, bikasutan. Bat 0, hemen izan daukat, bat 0 da, bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Bat, bi, hiru, lau, hauek ez dira labitzen, sei, zazpi. Sei eta zazpi ez dira labitzen, beraz hauek isak. Izango ziren. Goazen horrein, bota gaitezen, 0, 0, 0, egoera ontara, ailegatzen baldin bada, bat, hemendik bat batekin, kubira. 0, bat, 0, eta irteera 0, daukat, bale. 0, 0 bat, 0, 0 bat, eta ailegatzen baldin bada, bera hau ez dut egin. 0, 0 bat, eta ailegatzen baldin bada, bat, nutza joan bako naiz, bigarren sekuentzianen lehen da biziko bita zan diteke. Orduen, hemendik joan bako naiz bira. Ailegatzen baldin bada, bat, bale, bian baldin badago. Eta ailegatzen baldin bada, bat, irura. Eta horreindik 0. Iruan baldin badago eta bat batekin, laura. Bat, 0, 0. Eta hau, 0ra horreindik. Lautik bostera, bat ailegatzen da, lautik bostera, lautik bostera, Marko, akatzik egin gabe, lautik bostera, eta ja pizten dugu irteera, hortxe. Bostean egon da, eta bat ailegatzen bada, bertan geratzen naiz, eta hau jartzen dut batera. Listo, bestela joaten nintzen 0ra. Eta hauek ez dira bitzen, 6 eta zazpi ez diren ez dira bitzen, isak ditu hemen. Hau izango zen, mur egia taula. Orain, zer esaten dut? T. Orduen, T behar da ditugunez, T flip-flop behar ditugunez, jarri ditzagun hemen, iru T flip-flopien iru sarrerak, eta ikusi dezagun zer jarri beharko dugun hemen, eta ze karroz egin beharko ditugun, T2, T1, eta T0. T flip-flopen egia taulak zintzu dira, da hau, 0 baldin bada, Q mantentzen da, eta bat baldin bada, Q alderaztu. Eta transizio taulak hemen behar ditugunak, hausik izango ziren, transizioa, oraingoa, eta gerokoa, nola egon barko da, T. 0tik, 0ra, eta, txuko nago,
zerotik batera, batetik zerora eta batetik batera, mantentzen du, zerori mantentzen du, hau alderazten du, hau alderazten du, eta hau mantentzen du. Horrela xegun marko dira sarrerak, transizio guzti hauetan. Orduen, 0-0, 0-0 mantendu, 0-0 mantendu, 0-0 mantendu, 0-0 mantendu, bat 0 alderaztu, bat 0 alderaztu, isa, isa, 0-0 mantendu, 0-0 mantendu, 0-0 mantendu, 0 bat alderaztu, bat mantendu, bat mantendu. Akatzen bat egiten badut, zuen dako usten dute lana. Eta bat, 0-0 mantendu, 0-0 mantendu, bat 0 alderaztu, bat 0 alderaztu. Venga, 0-0 mantendu, 0-0 mantendu, bat, hauek isak, isa, isa, 0, bat, ebarkatu zer nago begiratzen bai, 0 bat alderaztu, 0 bat alderaztu, bat mantendu, bat 0 alderaztu. Akatzen bat egin da zuen dako, 0, 0 mantendu, 0, 0 mantendu eta isak. Q0, 0 bat alderaztu, bat mantendu, 0, 0 mantendu, bat 0 alderaztu, 0, 0 mantendu, alderaztu, isak. Eta azkenekoak, hau mantendu, alderaztu, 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 eta mantendu, isak eta isak. Zer egin barko genuke orain? Lau hauen Karnoff egin barko genuke, eta Karnoff horrelaxekoak izango ziren, laukoak direnez, egin, bebintzate jarri ditzagun, mili egin aurretik, lau Karnoff. Hasierako edo sarrerak, hauek beti, ondixo, uste dute bere hobeztoxo ikusteko, venga. Aldagaiak, Q2, Q1 eta Q0, sartu ditzagun. Eta hauxe izan da, adibidez, T2, hasiko naiz, T2, eta hauek lau aldiz, egin barko ditu, erentzat ere bai. Venga. T2, T1, T0, eta S. Hau izango zen T1, hau T0, T0 eta hau S. S. Venga, T2 sartzen baditugu, lau 0. 0, 0, 0, 0. Bat, isa, isa. Bat, isa, isa. 0, 0 bat. 0, 0, 0 bat. 0, 0, isa, isa. 0, 0, isa, isa. T bat. 0, 0 bat, bat. 0, 0, bat, bat. 0, 0, isa, isa. 0, 0, isa, isa. Bat, 0 bat. Bat, 0, bat. Eta 0, 0, isa, isa. 0, 0, isa, isa. T0, bat, 0, 0 bat. Bat, 0, 0 bat. 0 bat, isa, isa. 0 bat, isa, isa. 0 eta bat. Eta bat, 0, bat, 0, isa, isa. Venga, egin dezagun hemen azkar funtzioak. Eta S falta zaigu. S, bat, 0, 0, bat, 0, 0, 0, 0, isa, isa. Lau 0. Eta bat, isa, isa. Bat, isa, isa. T2. Zer da? T2 izango zen, emarrakubi, gehi, emarrakubi, gehi, bi hauek ez ba? Bai, dala, eta Q1, Q0. Bai, T2, T1, zein izango zen. T1 hemen gaude, T1 baditugu hauexek argi dago, eta T1 izan behar da, hau dala, Q1, Q0, gehi, hauxe dala, emarra bider Q1, eta zein gelditzen zaizkigu, bat hauek, horrela xeatuko ditugula, gehi,
Q bi marra, bider, Q bat marra. Badaukat. T0. Zein izango zen? Xake taula moduko mobida zakar bat. Zuenak utziko dut T0 egitea. Egin ditzagun. Azkar. Q bi marra, Q bat marra, Q0 marra, gehi. Gehi. Hau hartu dezaket horrela xe. Orduen EQ bi, eta aldatzen ez dena Q0 marra, gehi, ia. Bi hauek, Q bi marra, Q0, zer gehiago daukat hemen. Hau esik horrela doa, bai, hau da Q bat Q0, gehi, ia jarriko ezagun. Eta eratzen zaigu, hau bakar, bi hauek ere. Hau, venga, marra Q, kieto, horrela xe, marra Q bi, eta Q0, eta azkenik, hau hartu erdegula, honekin, orduen, nabiziko hau, ez dauka zentzurik, zeren horrekin hartu dezaket, ez daukat bakarrik hartu garrik, baizik eta azpikoarekin, eta bere terminoak hemen jarri dut, eta hemen aldatzen ez direnak, dira, Q bi marra, eta Q0 marra. Txin, hemen aldatzen dira Q bi marra eta Q0 marra, hori da bai. Q0 marra. Ez da bakarren bat, bi eta hirugarrena faltako zen. Eske horrela igual ezin da hartu da, horrela ezin da hartu ez ondo nuken. Uste dut ezin da hartu. Hau, hartuko dut, bera bakarrik, hartzen da horrela ziklikoki, baina horrekin ez. Hau izango zen, marra gabe, Q bi marra, markatzazue, eta ez da ere bere hartuko dut honekin. Q bi marra, eta orain, Q bat, listo, eta ese venga. Ese ja azkarrago duan hau. Bi hauek, marra Q bi marra, bider Q bat marra, gehi lau hauek, eta listo. Bider Q bi. Hemen izango dituzke, laura gira eginda. Orduen, zirkuita zein izango zen, lau flip-flop marraztu, lau T-flip-flop marraztu, erlojua guztietara konektatu, sarrera ipini, sarrera ipini, irteera ipini, eta zirkuito guzti hauek hortxe marraztu. Ez dut egin behar, zeren egin behar duena da mili moduan. Ariketan horrela esaten dute, baina nik murre egin dute hori izateko. Bale, mili moduan egin dezagun. Venga, egoerak. Nu jarri dut, hemen egoerak argi izateko. Hementxe, mili. Pero egia taula azpian egin goz. Venga, guazen mili modura egitea gure egoera diagrama. Jarri ditzagun denak. Ondixo egin behar dut. Hementxe. Q0. Q bat. Eta azpian ia. Q bi. Q iru. Q lau. Eta Q bost. Hementxe daude seiak. Bai, lau eta bizei. Orduen, hasieran 0 bat ailegatzen da. 0 bat ailegatzen bada, ez daukatun zaion berri, zeren orain irterak jartzen ditudanez hemen gainean, hau egin dezaket. Badaukat 0 bat ailegatzen bada, irtera 0 jartzen dut. Urrengoak ere 0 mantentzen dute. Beraz, hau ez daukagu erabili beharrik. Ederki. Bat ailegatzen bada, bai. Bat ailegatzen bada, onutza joaten naiz, eta irtera 0. Bale. Urrengo bat ailegatzen bada, bigarren bata izango zen, irtera 0. Eta 0 bat ailegatzen bada, onutza, eta irtera 0, zeren lehen da biziko 0 da. Hemen bi bat ditut, hirugarren ailegatzen bada, onutza, eta hirugarrena denez, oraindik irtera 0. 0 bat ailegatzen bada, onutza, eta irtera 0. Zer gertatzen da orain, laugarren bita ailegatzen bada. Onutza joan beharrean, bertan geratu daiteke, eta irtera batera jarrita. Eta urrengoak ere mantendu bat dute hau, horrela izango zen, mili. Ikusten dute? Venga, egin dezagun, honen egia taula. Honen egia taula, igual hau dena kopiatuko dut, bai? Venga, hau dena kopiatuko dut. Hau dena kopiatu behar dut, orain gero,
Halaxen. Eta aldatu behar dut. Aldatu behar dut. Aldatzen direnak, goazen. Venga, Q0. Q0, bat. Ez doaz batera, Q0 doaz batera. Ez berdintasuna ikusteko beste kolore batera erabiliko dut. Venga, bai, momentu batez, egin ezagun. Zerotik, zerora. Eta irtera, batera. Hemen ese jarret batera. Gaizki egin dut hau. Hau ez dago relaxe. Hau da, hau izan berko zen, 0. Zeren bata jartzen da hemen bakarrik. Eta hemen berdini lauan ez daukagu irtera batera. Marko, hau da 0. Jartzen da bakarrik, laugarren Q batean, lau bat ditugunean. Ados. Honen eragina esen, izango zen, hau dala 0. Eta hauxe dala 0 ere bai. Ordene, hau pixkatan datzazue, ados. Hau berriz hauxe horrelaxe izango zen. Venga, egin dezagun. Hoti bada 0, bat hau izango zen. Marra, Q bi marra, Q bat marra, Q0, izango zala multzu hau bakarrik, eta hemen hartuko nuke hau honekin, izango zala Q2 eta Q0. Ados, hau izango zen zirkuitua, akatzau, zuzendu ondoren. Venga, goazen orain onutza. Magaritza, koloreak gorria jartzen. Zer gehiago, zerotik zerora eta irtera batetik. Gero bata ez dugu erabiltzen, beraz hemen isak. Hemen isak, hemen, eta hemen, beraz simpleago geratu behar. Kieto. Kieto, Marko. Hau ezkin dago pentsatzen, Marko, por favor. Begira ze egoera daukagun orain. Zenbat egoera gabiltzen. Bat, bi, hiru eta lau. Orduan kodifikatu ditzakegu bi flip-flopekin. Bera, hau 0, 0, hartu dezaket, hau 0 bat, hau bat 0, eta hau bat bat. Ados, horrela egin behar dut egia taula orduan. Botatu gaitezen kolorentara, orduen behar ditudan egia taulak dira hirukoak. Horregatik nukan gordeta. Egin dezagun. Venga. Orduan, sarrera daukagu, sarrera. Eta hiru flip-flopak, Q bat, eta Q bi nahikoak dira. Zen bi hauek ez ditugu erabiltzen, lau ditugu bakarrik. Ikustazue orain mur eta miliren ezberdintasun elegantea, Honutzaino, orain, hau orain. Gero, Q bat, Q0, hau Q0, Q bat. Q0 eta irtera esen. Laxen. Guazen egitea. 0-0 baldin banago eta 0 ailegatzen bada, bertan geratzen naiz eta ese batera jartzen dut. Hau ez dut erabiltzen. Kieto, bai. 0 bat. 0 batean nagoenean, eta 0 bat ailegatzen bada, nua 0ra. Eta irtera 0ra dago. Vale. Hemen baldin banago. Bueno, jarraitu ezagun. Bat 0 baldin banago. Eta 0 bat ailegatzen bada, 0ra. Bat 0 eta 0 bat, 0ra. Eta irtera 0ra. Bat baldin banago. Eta 0 bat ailegatzen bada, hau falta da, onutza joan berko naiz. 0ra gueltatzen naiz eta irtera 0ra. Izan daiteklago, lehen da biziko sekuentziaren lehen da bizikoa. Baldin banago 0-0 eta bat ailegatzen bada, banoa 0 batera, eta oraindik irtera 0ra. 0 bat baldin banago eta bat ailegatzen baldin bada, banoa bat 0ra, bat 0ra. Bat 0ra, eta irtera 0ra. Bat 0 baldin banago eta bat ailegatzen baldin bada, bat batera, eta oraindik ez dut jartzen irtera batera. Eta bat baldin banago eta bat ailegatzen baldin bada, bertan geratzen naiz eta irtera batera. Hau izango zen, miliren egia taula osoa. Orduen horren zer geratzen zizkigu, sarrerak, teak. Kasu honetan, bi bakarrik. T bat eta T0. T bat eta T0. Venga, 0-0 mantendu. 0-0 mantendu. Bat 0 aldenaztu. Bat 0 aldenaztu. 0-0 mantendu. 0 bat aldenaztu. Bat bat mantendu. Bat bat mantendu. 0-0 mantendu. Bat 0 aldenaztu. 0-0 mantendu. Bat 0 aldenaztu. 0 bat aldenaztu. Bat 0 aldenaztu. 0 bat aldenaztu. Bat bat mantendu.
Karnofak, hauek eta hauek. Venga, hiru aldagaiko karnof. Sartzen dala. Q bat, eta hemen Q0. 0, 0, bat, 0, bat, bat, 0, eta bat. Eta hau lau aldiz, ez hiru aldiz. Hiru aldiz. Hemen. T bat, T0, eta hemen. Eta irtera ese. Venga, hemen T bat. Hemen T0, bi flip-flop daudelako, eta hemen S irtera. Bazen T bat, 0, 0, 0, 0. Bat, 0, 0 bat, eta 0, 0. T0, 0 bat, 0 bat, 0 bat, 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 eta bat, 0. Bat, 0. S, bat, 0, 0, 0, 0, 0, eta 0 bat. Venga, atera ditzagun formula. T bat zen bada. T bat izan behar da. E marra. Q bat marra. Q0 marra. Eta beste hau izan behar da. Q bat eta Q0. T0. Guazen T0 erekin. T0 izan behar da. Ia. Hauxe. Dada. Eta Q0 marra. Q0 marra. Gehi. Beste hau dala. Marra. Eta Q0. Eta hau honekin daukagula Q bat. Q bat ez da ez. Ui, bat, gaizkina bi. Oda bat eta hau bat 0. Bat 0. Oiene. Venga, bat 0. Bat, azeak atzak. Hain, orduen hau nola izango zen. E marra Q bat, eta Q bat marra hau, eta hau izango zen. Q bat marra, eta Q0. Vale. Hemen txegenuen da biziko hau, zala. Hemen txegenuen da biziko hau, zan. Eta Q0 marra, hau zagoen, bestalde hau izango zen. E marra, eta Q0, eta azkeneko hau izan behar da. Q bat marra, aldatzen delako, eta bat eta 0, eta Q0. Eta, gozen S egitera, S ia daukagu hau, eta hau, S daukagu marra, Q bat marra, Q0 marra, gehi, beste hau dela, Q bat, eta Q0. Hauxek izango ziren, gure estitazio funtzioak, flip-flopen sarrerak eta irteera. Hemen pausa txiki bat egin dut, pixkate begiratzeko, eta akats txiki bat neukan, 0 bat zan. Zeren Q bat batetik 0 pasatzeko hau alderaztu beharko dugu, orduen bat hori hemen sortzen da, eta pixkatea aldatu da adierazpen hau. Ados, orduen uste zuzendu ditula gauzak, ala ere agatzen bat baldin badago. Badakizue, nola egin. Zer geratzen da orain orduan? Zirkuito oso amarraztu behar du, zeren nahiko ez da horren zaila marraztea, eta orduen zirkuito oso amarraztu behar dugu. Eta, orduen horlaxe. Zer egin beharko dugu? Ja, bi flip-flop ditugu. Eta beti bezala, egin beharko dugun gauza da, bi flip-flopak marraztu behar ditugu. Ia hemen ikusteko, hemen egingo dut. Bai, bi flip-flopak, T flip-flopak. Hemen, ia bi daukitxo, T bat. T bat, osa T bat eta T0. Ez da? Bai, T bat eta T0. Hemen, T bat, hemen bere erlojua, eta hemen bere Q bat, eta Q bat marra. Listo, eta listo. Eta bestea sartu erut hemen. Bueno, kopetu erut. Hau. Hemen txebiak ditugu. Marraztu beharko ditu, bi flip-flopak. Behar ditugun flip-flopak. Gero zer egin beharko dugu. CLK biei konektatu. Orduen, bi zirkuitoei, demagun, hemen daukagula CLK nagusia.
Hementxe, hor daukazue, horretzeko agorren luzea egin berrik. Hemen, CLK, erlojua bieirik konektatu behar diogu. Hemendik, onutza, ados. Bale, ipini beharko ditugu sarrera, kasu honetan dala sarrera. Hemen izan behar dugu, sarrera. Eta behar dugu ere bai, irtera jarri behar dudala, hemen ipini behar dut, hemen nik kasu honetan, hemen txazpian ipini behar dut. Hemen txazpian jarri behar dut, S. Eta orain, egin behar dudana da, zirkuito hau hemen sartu, T1 eta T0, klaro, adierazpenak, orain, horrexe, hau ez da, Q0, 0, 0, eta adierazpenak, T1 eta T0 rentzat, eta S rentzat hemen sartu behar ditut. Hau da behar duguna. Orduan, bakizu zer egin behar dudan? Hemen T1 izan behar dut, T1 dituela hor bat. Hemen hor bat, marraztu behar dut. Horrelaxe, haundixo igual, Eta bi handeraik eta gero kora ditukut. T0 ditu hor bat, hiru sarrerarekin. Eta hiru hand, horren jarriko ditu hiru hand hemen. Eta estek ditu hor bat hemen. Eta bi hand hiru sarrerakoak. Hauek onutza sartzen direla. Hiru hauek onutza. Eta horrein aukeratu ditut handagaiak, Ia. Horrela sinez ba? Bale, eta horrein, hau daude, Q hauen menpe eta N menpe. Orduan, egin behar dudana da, begira, marra batzuk eraman behar ditut horrela onutzen eta joango nahiz aukeratzen behar ditudan handagaiak. Benean, matriz bat egin behar dut. Hemen berdina, erekin berdina, eraman behar dut onutzen eta bere alderantzizkoa ere bai. Hau alderantzi behar dut, alderantzitu behar dut, eta hemen adibidez. Hau izan behar da, T0 demagun, hau dela, T0. Eta hau dela, T1. Hortxe. Venga, T0. T0 hartzen du E. T0 hartzen du E eta Q0 marra. Ondutzaino eta Q0 marra. Zer gehiago? E marra. Baina, hau baldin bada T0, T1 hartu beharko nuke. T0 zeren T1 hartu behar dugu. Biditu bian, hau izan beharko da T0. T0 izan beharko dago. Eta hau T1 markatu. Etzazuela pentsa. Horein bai. Orduen, ia aukeratu itzagun hauek ere hobeto. T1, bi handorikin. E marra hemendik. Onutza, eta Q1. Hemendik. Bolotxorik intzagatik. Eta Q1 hemendik, ez da? Bai. E marra eta Q1. Gehi, onutza, Q1 marra, onutza, eta Q0. Q0 onutza. Zorin, hau bai. Onutza, Q0 marra, onutza, marra, onutza, Q0, onutza, eta azkenekoa Q1 marra, onutza, eta Q0. Q0 hemen. Eta azkenekoak, marra, bider Q1 marra, onutza, bider Q0 marra, onutza. Eta azkenekoa,
nutza, Q1, eta Q0. Q0. Hemen txez ba, akatzen bat ez dut egin, zuk ikusi dezakezu nola egin dezaken. Bi flip-flopak jarri. Eta gero, bi flip-flop jarri, erlojua konektatu bietara, sarrera ipini, irtera ipini, eta gero, egia taula hartatik egin ditun karnop guzti hoien zirkuitoa, sartu. Ados, berdina izango zen, nahiko bagenu, lehendabiziko mur diseinuan zirkuitoa marraztea, baina bi flip-flop beharren berritu iruta zirkuitoa potolago geratuko zen. Alara hemen daukazue. Aurrera.